txilik nahi gaituzte, ezin gara mintzatu, lurrak lapurtzen dizkigute, gure tokeko ekonomia suntxitu behar dute, eta gainera, Nafarroako enpresa kutsakorrenetako bat, Magnesitas de Navarra, eremu babestu baten erdian jarriko digute, Cementos Porlaneko enkargatuaren laguntzaz. El proyecto en general de la empresa Magnesitas, un proyecto que para los socialistas es un proyecto estratégico, lo decimos, estratégico para Navarra, estratégico para valles como el Valle de Esteríbar y estratégico, sin ninguna duda, para los trabajadores, para las familias que directa o indirectamente participan de este proyecto. Ikusten dugu badagoela hemen Nafarroan lobby extractivista bat. Lekunberri jauna, Golaztiko Portland Zementerako enkargatua zen, eta gaur egun Nafarroako PSN-PSOE-ko legebiltzarkidea da. Eta ez da kasualitatea berak aurkeztu izatea mozio hau. Eta hor, bere kide edo mundiloko kide diren Magnesitas de Navarra multinazionalei favorea egiten dabiltza ez dela. Orduan hemen ikusten duguna da lobby extractivista bat, eta ikusten duguna da erderaz erraten dena puertas giratorioaz, ate giratorioak, eta badaude interes personalak, eta eramaten dituztenak politikara. Eta ikusten duguna da ere, gure agintariak ez daudela herritarren interesak defenditzeko, gure agintariak ez daudela Nafarroako eta Baztango komunalak defenditzeko, ez daudela inondik ere Nafarroako eremu babestuak Natura 2000 sarearen baitan dagoen zek aldude mendi lehenbiziko zek deklaratu izan zena Nafarroan gainera eta hundienetako bat babesteko, ez daudela inondik ere lehenbiziko sektorea, sektore estensiboa eta gainera preziski erdizko bazkalekoa ekologikoan izenpetua dagoena babesteko, eta ez daudela inondik ere Baztango tokiko ekonomia eta ingurumena babesteko, baizik eta beraien interes pribatuak defenditzeko eta batez ere herritarren ondasunak espropiatu eta multinazional batei emateko daudela. Eta gainera, dakizuen bezala, berriki, herri galdeketa debekatu duten Nafarroako gobernuaren laguntzarekin, baino Nafarroan Espainiak duen gobernu delegaritzak debekatu berri du. Eta bueno, hoxen da Baztango egoera, xilik nahi gaituzte, ezin gara mintzatu, lurrak lapurtzen dizkigute, gure tokeko ekonomia suntxitu behar dute, eta gainera, Nafarroako enpresa kutsakorrenetako bat, Magnesitas de Navarra, eremu babestu baten erdian jarriko digute Cementos Porlaneko enkargatuaren laguntzaz. Queda, por lo tanto, aprobada la moción. Señorías, silencio, silencio, señorías. Señorías, silencio. Queda suspendido. Señorías, silencio. Por favor, queda suspendida la sesión.